Hori zer gertatu da orain, Juan jauna. Baltiken partida bukotzear da. Berdin zait. Eskerrak Euskadin laukatu garen. Eta hala ere, matematikako azterketa batek baino problema gehiago dauzkat. Joder, Baltiken partida bukatzea da. Zer pasatzen da? Gizari. Egaztien gripea iritsi da Euskadira. Zer eginko dugu? Baserrita egaztitegi guztiak estali. Estufak eta berogailu jarriko ditu oiotegietan. Estufak oiotegietan? Zer gatik? Egaztiek izerdia bota desaten gripea pasatzeko. Baza parte guztia. Horreken nau kezkatzen. Badut beste kezka bat. Zer eginko dugu lekeition? Lekitxo. Gure antzaren un kutxuna. Gripe honekin ezinko dugu antzara zintzilikatu. Eta zer zintzilikatuko dugu orduan? Entzaudete hemen galderak egiteko, erantzunak emateko baizik. Pentsatu zerbait, modernoa, euskalduna. Nik badakit, euskalduna eta modernoa, txistorra. Mutil bat txistorra bati helduta. Ezin izko da, horretarako badugu gehi eguna. Badakit. Kepa Junkeraren eskuzoño zintzelikatuko dugu. Zarata gehiagi, pentsatu beste zerbait. Barkatu, nire da. Bai? Joder! Norten? Nire semea, Aletike galdu egin. Noren aurka? Getaferen aurka. Uste dut badakidala noren barrabilak jarriko ditugun zintzilikan lekeition.